Baserria, gure nortasunaren oinarria. Pasaden astean eguraldi goibela iritsi zen basarrira. Auzolan proba inoiz baino garrantzitsuagoa izan zen. Talde urdina atera zen galtzaile. Eta porrotaren ardura Natalia eta Edurengan erori zen. Eske ez da indarra da, aktitud! Ibaik ezin izan zuen negutegian bere amorrua baretu, batez ere izendatuak beste batzuk izan zirenean. Desafio proban erronka harrigarri baten lekuko izan ginen. Baia, Xabi! Eta bertan Amalurrek eta Xabik garaipena lortu zuten. Segonek eta Nataliak baserria utzi behar izan zuten. Hau da, baserria. Amalur eta Xabiren itzulera oso berri ona da Ibairentzat, baina nola jasoko du Eduk Natalia galdu izana? Nik espero da Xabi eta Amalur politetia. Osea, bestela izango zen niretako un bajón emozional, fuerte, eta nik... Ba, berdina niretzat Natalia joten bada. Xabi. Mindik goraino, Mindik goraino. Bai. Ostia. Hostia, potro! Máquinas. Eskerrik asko. Biarra, Edu, ez duk urbildu behar? Zorionak. Eskerrik asko. Xabi, zorionak. Eskerrik asko du. Ez da lan hain dut. Ikaragarria. Ja. Pena ematen dit, Nataliarekin harreman ona neukan, besteekin Ibairekin harremana ona daukat, baina ez da berdina. Hauain Nataliak edu, zutako mezu bat utzi. Edu, etxera noa. Hemen gelitu barzea, finala arte. Hemen dikan baserriko gauza oberena, zu ezautzea izan da. Bihotzez asko maite zaitut eta kanpoan itxorengo zaitut. Ni baita itxorengo zaitut. Goiza oberan dugu, jumara, baten bat. Lasai, izulegar, lasai. Gurre edo. Zea, me cago ahí. Gora. Natalia segoteak edu animikoki golpe handi bat izango dela badakit. Baina nik uste dut nire partez ifingot edu altxatzeko, eta nik uste dut motivazio puntu bat be emungo zala Nataliagatik irabaztiak. Nataliaren agurra kolpe latza izan da Edurentzat. Ibaik bere bikoteak soinean daraman zama arindu nahi du eta horretarako animaliekin terapia pixka bat egitea erabaki du. Amalur, me cago en Dios. Ahí va Edu. Heldu. Bale, baina poliki, Poliki? Bai. Zabi zure alban ipiniko naz. Hau ez da politxe, Bale. Venga. Ez, Ibai, kontuz. Ibai. Zabi. Venga, heldu. Bale, baina poliki egin. Bale. Venga, Edu. Kaixo, bolita. Polita, bildure bat polita. Eta hau zer da, oiarra, oiaskoa, nola, gallina, nola deitzen da? Oiloa. Ba, kaixo, polita. Hau izan da, nire lehenengo aldia nire eskuetan oiu bat daukadan. Hemen ipintzen dut? Hola, Danien apur bat. Garbo gehiago, Arutze, deketa. Hau ze mota janari da hau? Hori pentsua. Eta zer ez egina dago? Hoi, hartua, garilai izan leike baitare, kompuestua da. Hau letxuga baino bada, letxugiak jentiak abetan da, baina honek? Honek ez. Honek ez? Ratu egingo duzu? Bai, goze.
Eba, jan bat. Ez. Jan, Xabi. Venga, Xabi! Zera lak, la hostia. Hainbeste nutriente eta hostia, hone baino nutriente gehiago ez dauko esek. Gimnasiorako, la hostia. Gero eta intentzio on gehiago dauko, iniziatiba hori bebai ateraten dabil, eta oso harro edun lanaz. Eskerrik asko, Ibai. Bai, bostenaz. Epa! Lanera! Bai, oi, alrebez, aida. Horren badu gaizki ulertu bat zorat ere. Proba honetan, irabazlea! Hiru bikote gorri eta bi urdin dira auzolan probara iritsi direnak. Bengoetxeatarren indarrak gero eta urriagoa da. Eta beste porrot bat behin betiko kolpea izan daiteke haientzat. Talde urdina, talde gorria, ongi etorri auzolan probara. Eskerrik asko. Bueno, auzolan probari hasiera eman aurretik, gauza batzuk komentatu behar ditugu. Talde urdina. Segone eta Natalia, joan dira, eta Xabi eta Malur pozpozik bueltatu dira, hori bai. Bai. Edu, Nataliarekin izugarrizko harreman egin duzu baserrian, lagun handia egin duzu. Bai, ez dakit zergatik, baina lehenengo egunetik, gure harremana oso ona izan da, eta bera galtzea niretzako mina egin dit, bai. Eta kontuatu zaitezen, bikote berean, Eduren negarrak eta Ibairen irriak. Pozi. Bai. Proba, auzolan probari hasiera emango diogu. Proba honek, ondo entzun, bi zati ditu. Lehenengo zatian, hor zelaian dauden kalabazak bilduko dituzue. Talde bakoitzak duen eremuan pilatuko dituzue. Fardo tarte hortan. Bai, horretarako 15 minutu izango dituzue. Taldeka arituko zarete. Bigarren zatia. Pisaketa zehatza egingo dugu. Ondo entzun. Nik hemen, kilo kopuru zehatz bat esango dizuet. Zuek orduan taldeka 2 minutu izango dituzue kalabazak baskularen plataforman uzteko. Neurketa egitean, nik esandako pisura gehien hurbiltzen dena izango da irabazlea. Izango da txanda horretako irabazlea. 3 aldiz errepikatuko baitugu. 3 txandetatik 2 asmatzen duenak horrek irabaziko du proba. Oain, zuen estrategiak lantzeko minutu gutxi batzuk izango dituzue. Segi. Gu ere, saiatu behar geha, alik eta pisu gehien hartzen eta ekartzen. Alik eta pisu gehien. Osea, etorri behar geha kalabazaz, plai. Gula ugare, haiek sei, dauki deskanso bat. Bai. Osea, nik egiz esateko, nik fizikoki aguantako eta emuten dutera. Bai, ez bestek. Emuten dutera mungu dut eta jazta. Gari eta neri utzi alditugun kalabaza guztik hartzen. Haundi. Bueno, pues hartu zen bale? Ni saiatu, eta gu gurera, gu eskutin eginen dugu, eta zuek karroakin. Jazta? Osa, karretik. Guate atzekoan ni jungo nahi, Baina gu karretik egingo dugu, Jakin galtza bali madeu, guldula barko gala. Osea, gaur irabaztea, beharrezkoa. Niri gustatuko litzaidake ondo ez badut egiten, Ibaik garrasi eta esan Edu, eman dana ez zaitut ikusten, hori gustatuko litzaidake, zuk nabaritzen baduzu ez badut hori egiten. Vale. Ados. Adi lehiakideo! 3, 2, 1, lanera! Tope, jola! Azkardoa, Jose, Jose, animoa, japai! Edure bai, Bai. Edure, bai? Bazun gara,
Bildu bar dute oraindik, lasai! Handienak adek andonik, Hande da zer pisu adek. Oain kargatu jende. Kargatu. Eduk. Sorpresa handia bintzat, korrika hasi da eta batzuk hartu ditu eskuz gainera. Uste baiez, handeia gaina ikusi dulakoz, ja, ezin dula hola jarraitu. Baztertu delakoz. Ja, neskak, animo! Oidek eta! Kontrolau, kontrolau! Xabi, eutzi, eutzi, hor. Frena, Iratxe, Axun! Kaso eman, gero jeitzin behar da hoi, Gero jeitzin behar da! Ez bete gehiago! Iratxe ere, fin da hil, Berak, bera hor. Kristina, ikusten aldezu? Ergi kargatu, Bai, ez dakit guztiak... Haundik eta txikik eta alde guztitakoa baina. Ez dakit guztiak garraiatzeko kapaza izango, den baina. Bai, eta ongi besar kartuta gainera, Bai, horra erori zaio bat. Oi, kalauzekin gotxe! Oi! Baina zertaz! Oi, ez da ongi! Kriston astak ere indo, nek kauen Ez du ulertu prueba nik uste ongi, duke behi uste du, bidean galdutako goro manbartera, edo arruntaz tapitu da, bitiko bat. Holakorik guk ez dugu esan bentsat. Ez? Jarri beran. Jarri hor. Bira orain. Berantz botatzen ari dira, berantz ekarri behar bai dituzte. Beak asko harintzeko Xabi, kola, karretila kargatzeko. Garik lehenbiziko viajia, ez? Besti bigarrena bere bikotek. Aizu. Ibai, zer egiten du? Berriro kalabazak gora eramaten ditu berriz ere? Bai, oi alrebes, da. Eta? Bera karri behian kargatuta gora eman. Horren badu gaizki ulertu bat forratxere. Horrek ulertu du, bidean galdutako berriz itzuli behar dela. Hoi ez da bertena persona normal batek ez du ditzen bere burun kontra. Beldurre gabe, bota indartxu. Betxu, Xabi nola kargatu heldu den. Ze behajea. Bai, horren bai. Hala? Petoarekin, hori teknika berria da, Ongi kargatu, Ongi kargatu, ba. Adi lehiakideok, 10 segundo! Onda, Iratxe. Kriminala zu, Markatu ekipo, tío. Xabi, markatu. Markatu, edo. Ez, joen. Hodi ikusi dut oso ondo. Oso arro nau bere lanatik eta gaur nik uste niri tokauko jatela barkamena askatzia. Eta gaur nik falla dut, igual. Ez duzu falla, tío, Ibai, ez esan hori, ez duzu fallatu. Talde gorria, talde urdina, proba honek duen lehen zatia bukatu da. Baina orain, erabakiko da zein den talde irabazlea eta zein den galtzailea. Aurretik, esan behar dizuet, zuek, Euripean ere lan egiteko gaitasuna duzuela ondo erakutsi duzue. Zorionak benetan. Ekaitza gainean daukagu eta hori nabaritzen da. Baina orain pisu zehatza asmatu beharko duzue. 2 minutu izango dituzue kalabazak baskula honetako plataforma horietan ipintzeko. Adi, lehiakideo. Asmatu behar duzuen pisu zehatza honako hau da.
202 kilo. 3, 2, 1, denbora! Haundiak, behar dira. Hemen dokozu. Hoxe, heldu guazta. Gontzal, zu konzentratu. 10. Zenbat dara mazue? 58. 30 segundo falta dira lehiakideok. 136. Zenbatzen ari zarete? Ba, azkarago. Venga, venga. Si, ez gai, kontatzen. Ez jarri gaiten. 10 segundo. Bota denak. Denak? Kontuz! Iru. Vale. Bat gehiago, bueno, ez. Utzi. Denbora amaitu da. Kuento kietara. Oso gutxi. Gutxi gara zenbat uste duzu. Berreun gutxi gora bera, Berreun gutxi gara. Oraintxe bertan lehen pisaketaren emaitza ikusi eta neurtuko dugu. Talde bakoitzetik ordezkari bat behar dut hemen. Mesedez, etorri. Iratxe, talde gorritik, eta Xabi, talde urdinetik. Nik eskatu dizuedan pisua 202 kiloko pisua izan da. Ikus dezagun talde urdinak zenolako pisua lortu duen, zenbatekoa lortu duen. Urdinek 153 kilo lortu dituzte, eta talde gorriak lortu duen pisua 176 kilo. Lehenengo pisaketa honetan puntua talde gorriarentzat. Venga, Gari, venga. Adi, lehiakideo, bigarren pisaketa honetan behar dudan pisua honako hau da. Eta 36 kilo, denbora! Karri. Lasa iratxe. Bota. 6. 104. Ojo, Giak nahi baduzu. Ojo, hola. Vale. Utxiko igual. Vale, kenduen. 112. Sortzi, gratu bai. 120. Eta hundi gozeren, Hortxe, ez ikutu. Ziur zaudete, urdinak, denbora gelditzen da oraindik, ondo pentsatu. Utzi. 126 zen, ez? Bai. 126 zen. 126, 136, 126. Ondo pentsatu duzue. Ongi? Bai, gero ikusi beharko dira, baina pentsau, bai. Ez, baina, kendu mendik. Bota, bale. Lau, Bale. iru, bi, bat, denbora amaitu da. Bi ordezkari hemen aurrean, mesedez. Bertan gehiago Gari. Gari, talde gorriaren ordezkaria izango da Xabi berriz, talde urdinarena. 126 kilo eskatu ditut. Lortu duzuela, uste alduzue, urdinak? Bueno, itxuraz nahiko gertu behalakon, ikusi behar, ze pasatzen. Lehenek eta ben, talde urdinak 114 kilo lortu ditu, eta talde gorriak 105 kilo! Puntua talde urdinarentzat! Berdinketa bat daukagu! Adi talde gorria, adi talde urdina, dena hirugarren pisaketan erabakiko da. Hirugarren pisaketa honetarako eskatuko dudan pisua honako hau da. 95 kilo, denbora! Bota. Poliki, karri. Bota.
karri, katea. Kotu, onia, horre, bota. Tarota. Bi. Bost. Venga, Malur, torri. Ondo kalkulatu, Txanda honetan erabakitzen delako irabazlea zein izango den. Hogeita 10 segundo! Errago, botatu. Txiki, Gaskar, ba! Bota ondile ere mura, ere bueltan! Ba, hostia, ba! Zer batia? 15 segundo! Vale. Ez, bi sartu dituzu, 87 edo. Bai, karri txiki bat. Ziu! 5, 4, 3, 2, 1, denbora amaitu da! Bi sartu dituzu, Eta horrekin 3. Bi ordezkari behar ditut berriz ere Xabi eta talde gorriaren ordezkaria izango da Asun. Ikus dezagun, 85 kiloko pisua eskatu dut. Talde urdinak 102 lortu ditu. Eta talde gorriak kontuan hartu hau altxatzean ikusiko dugula pisua eta jakingo dugu zein den proba honetan garaile atera dena. Talde gorriak 80 kilo. Proba honetan irabazlea talde urdina da. Zorionak! Hostia! Chavales. Benetan gogorra izan da, proba hau, eta talde irabazle bat badaukagu. Horrek zer suposatzen duen? Talde gorriak gaur gaizki pasatuko duzuela, kontuan hartuta, Jose, azenolako guraldia daukagun, eta Ikusten bai. Atondu zenuten, baina ez dakit txabola nola egongo ete den, dagoen eguraldia eta ura leku guztietatik sartu baita. Baserrian lo egingo dutenak, hemen dauzkagu. Talde urdina, gaur baserrian egingo duzuelo. Proba honetan gertatu den zerbait ere, geroago esango dizue. Negutegian izango da. Gero arte, segi. Gero arte. Bueno, ya está, vale, ya está. Ez da pasatzen, ya está. Guk dana eman diau, eta talde bezalare ustea danak dana eman diela, baina bueno, ikusiko diau ze emaitza ematen duen. Kritika jaso, jasoko zuio igual, baina ez diat uste, o ez diat espero gogorrak izatek, azkenen jendek dana eman du, osea, hori dudan gelditu da, baina bueno, azkeneko ez deula remata hori esan barra dako. Zein da gaur gaizki egin duzuna? Ez igual lidergo hartzea. Kuriosoak zareten. Lidergoa lortzeko eztabaida. Ez dut ulertzen zergaitik pentsatzen duzun, lidergoa hartu behar duzunik. Jose, dezepzioa daukazu. Bai, nire burukin. Talde gorrientzat, hau ez da justu, ez da bat ere justu. Gaua heldu da baserrira. Goienetxeatarrek auzolan proba galdu dute eta porrotaren errua bere bizkar gainean hartu du bikote bakoitzak. Talde gorria, talde urdina, Gabon eta ongi etorri negutegira. Eskerrik asko, Gabon. Zenolako proba izan dugun, Gaur. Kalabazak bildu eta pisatzeko. Probari buruz, gauza batzuk komentatu nahi ditut, lehenik eta behin, bi talderi esan behar diet ondo egin dutela. Gaur kontuan hartuta, zenolako uritea izan dugun. Batza. Ekaitza gai gainean izan dugulako, eta zuek gaur, baserrian egoteko maila ondo erakutsi duzue. Eskerrik asko eta zorionak.
Eskerrik asko. Are gehiago, tendentzia berriak ere ikusi ditugu, kalabazak biltzen. Bai, Amalur, zenbat kalabaza garraiatu ahal dituzu peto barruan? Bi behintzat baita atzine beste bat, hiru igual, Hiru edo? Bai. Estiloei buruz hitz egiten ari naizela, Edu. Bai. Altxatu mesedez, momentutxu baten. Bai. More cardio. Bai, hau Nataliaren kamiseta da. Barkatu? Nataliaren kamiseta da. Nataliarekin harreman oso ona eduki dut baserrian, bera izan da niretzako zutabe garrantzitsua programa honetan, eta beragatik. Bere oroimenez edo, Hori da. Erki. Oain zuei begira, urdinak gero eta gutxiago, Bi gelditzen zarete. Bestean ere hiru, baina Jose, serio samar ikusten zaitut. Ez, parkatu, oso serio. Bai, azkenen galtzea tokau zaiu, bakoitzek eta talde bezala dana eman deu. Baina, azkeneko rematea ez da ondo irten, baina, Azkeneko rematea, pisaketaren neurketa eta hori. Bai. Horre estrategia bat egon da? Edo baten begiak begiratzen zuen eta aginduak ematen zituen, Jose? Ez tekori. Bai, Jose. Onduan egon naiz da. Eta nik ikusi, eta entzuten dut, dana. Gari. Bai, bestetan ondo irten zait, baina gaur ez, eta Ez, bi sartu dituzu 87 gero. Ziu! 5, 4. gaizki irteten denean, gaizki irten da, eta nire gatik galdu dugu, hoi argi dago. Ni errango nuke, behak iguala ardura bere gana botatzen ari da, baina ere aurrera pasua o konfiantza jarri du gari ekiko. Inor igual ez du aurrera pasu bat eman ere, bizkat gauzak ere. Bai, bere esperientzie pixu aldetik, beak dauke bizimoduki mehitzet gu baino horretxago bakoitzen pixue kontrolauko don ze horrekin, talde bezala, anima bintzo, eta ondo indik, baina, beste taldeke ondo indik, eta jazta, zeo besteik. Ez da egia lehen esan diazuna orduan. Batek eman ditu aginduak, gari izan da. Baina ez da porrotare bere kulpa izan. Osatxo bat, ez dakitzuek konturatu zareten, baina hemen hitz egin, Gari, Gontzal, Jose, askotan hitz egiten duelako, besteak isil. Asumitzen porrota. Haizea pasatzen den eta besteak eramaten dituen. Ez, digeritzen lehenbiziko porrota. Digeritzen? Claro. Andoni? Ni berekin bat nator, bai. Azkeneko egunotan egia esan... Gogortzen egon du garela. Probak eta... Eta sumatu dela pixkat karga gehiago ematen genuela gorputzian. Gainera eguraldia zuk esan bezala ez da hobena eta pixu ematen dugu, bai. Baina hala eta guztiz ere, ateatzen gera ustutzea, gaur horrela atea gera ere. Eta gehiago zin genuen egin. Jose, zer? Ados? Ados. Zure keinoak ikusten ditut eta zuk esaten duzuna eta aurpegiak esaten duena, ez dakit berdina ote den. Utzi da zu esaten gauza bat. Zila dagoeneko egun batzuk badaramagu, hemen elkarrekin. Zure estrategia isil egote alda. Ez. Ez, punto. Bai. Ez duzu gehiagorik esan nahi? Erantzuna eman didazu zure jarrerarekin. Bakizuen egutegira zertara gatozen. Bikoteak izendatzera, arriskuan jartzera, bihar desafioan dena eman beharko dute, baserria ez usteko. Jakin dezagun bihar desafiora joango den lehen bikotea nor izango den. Bihar desafiora joango den lehen bikotea Gontzal eta Gari. Bueno, aurrera, zezango dua.
Espero genuen, osea, que... Bai, espero genuen, proba galdu, baina, bueno, ez dut uste probaren pisu o porrotaren pisu guztia behakala. Azken finean, bera izendatu dugu, baina ere aurrera pausoa bera eman du. Bueno, gaizketea da, zer dengo dugu ba. Guk erabakia hartu dugu arrazoi batzuk kontuan hartuta. Patxi, zentzu dira? Bikote gisa lana induzue aitz ona, txapelak entzekua. Lehenbiziko partian. Baina bigarren partian, ik ematen badu pausua ardura hartzeko, hortan behar du, geixego, urbildu pisu itera. Entzun duzue, Patxik esan dakoa? Era bat ados. Ados? Zuk oilarraren papera hartu duzu eta horrek faktura pasatzen du. Pasatzen ari da. Bueno, lehenengo pausua gustatzen zaite matea. Eta alako probatean, zer gehiago eskatu beharko diozu? Ez. Zer gehiago eskatu? Zagit. Zuek finkatutako estrategiak ez du funtzionatu. Gari, zure estrategia txarra izan da, eta horregatik galdu duzue. Bikote batekin ez dugu ezer egiten. Adi, zuek ere bai, erne. Bigarren bikote bat aukeratu behar dugu, desafiora joango dena. Eta gauza bat esango dizue, zalantzak dauzkagu. Hauze egingo dugu oraintxe bertan. Guk, arriskuan jartzeko salantzan ditugun bi bikoteen izenak esango ditugu. Guk arrazoiak dauzkagu, baina erabakia hartu aurretik zuen iritziak jakin nahi ditugu. Hoiek ere kontuan hartuko ditugulako. Zalantzan dauden bi bikoteak honako hauek dira. Asun eta Andoni eta Ibai eta Edu. Bueno, segatik, entzutian, baliteke arrazoia eukitzea arriskuan egoteko. Gure arrazoiak entzun nahi dituzu, baina nik lehenago zuen arrazoiak entzun nahi ditut. Are gehiago, galdera bat egingo dizuet. Jose, zergatik jarri behar dira arriskuan Ibai eta Edu? Nik ez zeugat arrazoik haiek nominauta hoteko. Ni ja... Orduan Asun eta Andoni jarriko ditugu? Nere buru ikustenian ja. Zuk zure buruan zergatik, Jose? Bueno, ondo ez diatelako nik nire lana. Nik igual hartu barnean pixu guztia, ardura, hartzen hasi barko neo gordon. Jose, zein da gaur gaizki egin duzuna? Ez igual lidergotza hartzea. Ematen dikenez hemen, olako zeatan aurrea pauso ematen dekenen, ja, guztie, itzagodek, bardun ja izango garaie, niri hasi marko neok. Ez baina, zuk hartzen dituzu, osea, zuk botatzen dituzu zure ideiak, besteok bezala, baina Gari eta Gontzal euki dute baina erredun bezala, jartzen bali ditue, urrengoan ni presentatzen ez da, jazta. Ez mi ez da gortan. Azkenin, erabaki bat hartu dugu, utzi dugu bere konfiantza beregan, guretzat da kriston baza, kriston gizona, badaki gauza unitz, eta bera ere. Zein Gari? Bai. Josek ez? Eta Jose, bueno, ez dakit, berak pentsatuz du, berak zalen zula arrazoi gehiago, edo kasu gehiago, edo aditu guada gaula, orduan. Ze kuriosoak zareten. Lidergoa lortzeko ez da bai da. Kontuan hartuta oraintxe bertan Gariri esan dio dana, Jose. Lidergoan jartzea badakizu zerten, Jose. Bai. Zer gertatu zitzaion, Luisi? Zer gertatzen ari da Gari eta Gontzalekin? Eta zen barde hau, eskutu nibili, isilik ibili? Ez, zuk zure ideiak botatzen dituzu, eta kasu egiten dugu, baina... Komentariok egiten zitu hau, presentatzen danen dueloa... Eta danon artean ez da ordu momentu hortan hori, irtetzen. Erabakitzen dugu. Karo. Zer nahi zu? Ni baino, bea baldin bade bea pixun, bea. Baina ez gero logikoa ez dara behai ematea erru guztie. Eta hori jazuen erabakideek, eta nik horren kontra ezin diat, ez zerrein? Baina,
igual ez da zure erroa izan. Jose eta Iratxe, zuek egiten duzuen lana fina da. Bai, hori izte nahikoa. Zuek hemen lehiaketa honetan finkatuta daukazuen estrategia ona da. Zuek erakusten duzuen portaera ona da. Hori kontuan hartu eta ez bakarrik zuek. Denak. Beste guztiek ere bai. Hauek fuerteak dira. Nik ez dut ulertzen Joseren portaera, zuk ulertzen alduzu. Horregatik. Badakit errudun sentitzen dela, baina ez dut ulertzen zergaitik pentsatzen duzun lidergoa hartu behar duzunik. Zure papera hartu duzu, ideiak botatzen dituzu, kasu egiten dugu, eta hori da, talde guztiak egin behar duena. Bakotxak egiten du ere berea. Baina ez du hartu behar liderraren papera. Talde bagea, edoz gara talde bat. Horregatik ez da lidergorik egon behar. Animo, Jose. Danak gara liderrak. Bai, bakotxak aportatzen du alduen modura. Ondorio guztiekin hartzen Jose, da ardura. decepzioa daukazu. Bai. Norekin daukazu decepzioa? Nere burukin. Zergatik? Bueno, gaztu batzutan igual hobe izango nago, baina beste batzutan ez. Bueno, bakoitzak baditu bere indarguneak. Dudik gabe. Hala eta guztiz ere, hemen negarrez ikusten dut basarritar bat, basarria maite duen gizona. Hori bai, baserrik etzeukiat baino, baserri eukin nahi nikek. Egurre, Jose. Animo, eutxi goian. Baina, une honetan honelakoak eta horretarako sortu genuen negutegia zuek badakizue. Hemen hitz egin behar da. Eta gainera, arazoak lokalizatu, arazoak zeintzuk diren eta hemendik aurrera. Goruntz, Jose, hemendik aurrera hitz egin komunikazioa importantea da, behin eta berriro esaten dizuegu. Ibaik eta Eduk hitz egin dute, gaur ikusi da, hala eta guztiz ere zuek ere hitz egin beharko zenukete. Eta konponbidea bilatu. Berriz esaten dut, Asun eta Andoni zalantzan eta Ibai eta Edu. Gauza bat esango dizut, gaur kalabazak bera etorri beharrean gora eramaten zenituen. Bai. Oi, kalauzekin gotxe! Oi! Baina zertaz! Oizta hogi! Ez du ulertu prueba! Bidian aprotxo dut, berakoan kalabazak argauta geratu biharrien, gorakoan hartu ditut. Hori ez dugu ulertu? Bale. Baliteke ez da ulertzekoa, bez? Ez da ulertzekoa? Gero konturatu naz. Konturatu gabe, hartzen zenituen, zelai erdian zeudenak eta goruntz. Bai. Arrazoia. Kalabazak bera eraman behar zenituen. Arrazoi dana. Edu, Korrikan egon naiz, gora, bera, kalabazek erortzen ziren, baina lurretik hartu egin ditut eta saiatu naiz dena ematen. Eta nire taldeak esan Saiatu ez dana eman dau. Saiatu ez tain, dana eman jarrera dau. bai, ondo dao jarrera ona izatea, baina dana ez da jarrera, emaitzak ere lortu behar dira. Bai. Hala eta guztiz ere, Asun eta Andoni. Asun, zuen bikotean baserritarra nor da? Ni bera gauniz laguntzen hau. Iniziatibarik ez duzu hartzen, Asun. Andoni badakigu, bikingoa, dena ematen duela, baina hemen kaletarra bera da. Erran Asun, erran lasai. Venga, da zer pazten da. Markatu, Pasimidade, alduten guzia ematen dut. Osea, alduten guzia. Iniziatiba Andonik hartzen du askotan. Ez dakit, ikusten dut igual indartsuagoa ez dakit, osea, ni alduten guzia ematen ari naiz. Alduten, osea, zin egiten dizuet alduten guzia eta taldearen alden saiatzen naiz 100% ematen. Eta talde ikusten du. Eta ematen duzu. Egiten erraten dizuet. Pertsona bezala, bakik zenbait gauza kontatu izkio elkarri. Eske,
Ezin da esan hau, pertsona hau aula dela. Talde gorrientzat, hau ez da justu, ez da bat ere justu. Zuek esandakoak entzun eta gero, gu hirurok erabaki bat hartu behar dugu. Bihar desafiora joango den bigarren bikotea Asun eta Andoni dira. Problemik ez. Duela 2 edo 3 egun esan nizun, zurekin amaiera arte. Kristina. Asun, baserriko emakume bezala emakume bizi ikusten zaiot, eta langilea nervioi kontrolatu bat jozo. Baina esate izot, langile bezala eta bizi bezala primerakoa za. Hortaz, hartu zazo talden ardura eta eakutsi 2 potrokin emakume baserritara nolakoakan. Eta aurrea. Batzutan hemen esandakoak eta guk esaten ditugunak erreakzio bat sortzen dute. Hemen ikusten dugunez, bat baino gehiago. Bihar, zuen balio erakusteko aukera izango duzu. Gontzal eta Gari, Asun eta Andoni. Bihar desafioa. Jose, gau luzea izango da zuentzat, eta zuretzat ere bai. Oso. Eskerrik asko, eta bihar arte. Zeme gauza kontau dizkun elkarre. Venga, gauin ziozea aurrera, gauin la hostia. Animo, bale? Jose, ik badakik zema balioeken eta. Ik badakik. Amorro muten dau, erakutsi esan lehizatia, baina ik badakik. Bale? Hostia. Negutegiak lur jota utzi du talde gorria. Luisen agurraren ostean denak sentitzen dira porrotaren arduradun. Txabolan pasabeharreko gauak ez du girona hasia baretzen lagunduko. Meka, bendio! Aztuk ere hemen egon dira astokak eta dena, petxazu. Jobar! Eta zu egiteko, txarto. Ongetorri polita, bai? Eta dugun trankazoakin, Gainera, hainbertze egun ozten eta bustitzen eta, Hori behintzat lehortuta dago? Bueno. Bai. Ez da guti, Hotza, baino seku. Gorrixetan psikologikoki... Bai, gaizki. Gaizki da, Bai, importantena, iku libro gala eta behar guain... Beraien psikologikoki izen da bajoi bat... Bai, zeuketen pina hoi guain, desafioa... Kriston kolpi hartu dute. Bikoteat kalea... Pues bueno, txarrak bota... Eta bertzegan pentsatu, Antzinera, beti antzinera. Bihar ikusikoa. Bai. Eman, hoi da. Sondo. Aurrea, Bat, bi, eta hiru.
Gau penagarria pasa dute gorriek euria eta hotzagatik. Andonik taldeko animoa pixka bat altxatzeko modua pentsatu du. Barrua usteko beharrezkoa den terapia. Eta nahi nuke, banan-banan, eskerrak ematea, gauza batengatik, bakoitza bat esatea, bai leian barruan edo kanpuan, egun hauetan. Ordu mesedez, Jose, eskertu jozu iratxeri gauza bat nahikoa. Nahikoa daukat batekin. Ez tezula sekula etxitzen. Beti dana eta gehiago ematezula. Kriston borondatea. Gariren ni miresten duana da bere isiltasunean nola badaki gauzak bideratzen. Itxuraz, igual parregarri emateu, iskat pasota, baina bere buruan, barruan, badoka makina bat oso engrasatuta eta oso ongi funtzionatzen duna. Horregatik eskertzea dizu, Gari. Zurik, eskerrik asko. Ni hasiunei eskertu nahi diot, errevoluzio horiek ezin inoiz jaistegatik. Egiten duen danakin dena emateagatik. Hainbesteko sentimendu barruan, hain gorputz txikian izateagatik. Eskerrik asko zuri. Eza. Lehenbiziko egunetik ikusi nizulik. Pentsatu, mutil puska. Eta ikargarria demostratu nozu zein indarra duzun, ze gogoa duzun, bikingo bat zarela en toda regla, ez. Eskertzen zaitut pila bat, zure lasaitasuna eman diazun indarra demostratu duzun guzia. Niretzat, izan zara, ez tekin dula, media naranja, jatzeko nire ikaragarria, eta ez tekin nola eskertu. Eskerrik asko. Andoniren terapia onuragarria izan da eta naiz eta lana gogorra izan, giro ona itzuli da basarrira. Bengoetxeatarrei apoak mozten ikastea tokatzen zaie. Eta Jose aditua da horretan. Daka, guztek? Bai. Moztu imartzaizkiok. Eta txartu eginez gero, odola ateratzen da. Txartu ez gehiegi sartzen baldin badiok. Bai. Irtetzen zikok odola, bestela etzeukiko odolik. Baina hori gero berriro ateratzen da. Bai, irtengo etzikok, ba. Egon nahi, iri irtetzen altzaizki mozten dekenen. Bai. Ba, honei berdin, igual. Oain ingo di hau, aurretik bizka limean pasau. Hortako, postura ontatio, pasako haituk, hola. Hola hartu, eta limakine gaztau, hola. Guztalek, nola juten dan? Bai. Baina lima Jose hau gogorra da, ez? Diote minek egin? Ez. Minek nahi baldin baginen asto dauken indarrakin, nahi kenduko ziten hanka eta beregan amago zon, baino astoa gozo tratau deu, eta beha demostrau do, bere mesedetako eginela gainea beha ilan horiken. Agur esateko unea iritsi da txabolara. Desafioa bertan dago. Gurre, Saiatuko naiz. Nere 50 kilokin, esplosion, tio. Saiatu alde nini, me cago en Dios. Nire amangatik eta nire familiagatik pasatu duten guztiaren gatik. Bueno, Gari. Princesa preciosa. Wow. Gogor, Agaxun, Gari. Egunon lehiakideo. Berdin, zure. Ongi etorri desafiora. Eskerrik asko. Gaur, alde batera eta bestera begiratzen dut,
Eta zera ikusten dut. Talde gorriaren desegite prozesua hasi dela. Bi bikote gorri. 4 adizkide. Adizkide edo arerio. Gontzal, zurekin hitz egin nahi du. Guk badakigu, zu gizon argia zarela, azkarra, indartsua. Baina gauza bat gertatzen da. Gariren ondoan zaudenean, bikotea zaudenean, itzalean gelditzen zarela. Argia garik ematen du, diztira garik ematen du. Hona hemen gure erronka edo aholkua. Gontzal, zure argia ikusi nahi dugu, zure diztira. Pausu bat aurrera eman dezazula. Eta ja egin behar duzu. Onartzen alduzu erronka? Onartzen, bai. Konpromisoa daukagu? Zure jarrera aztertzen egongo gara. Gontzal, kontuan hartu. Vale. Asun, zurekin ere hitz egin nahi dut. Ados. Batez be, atzo negutegian ikusi genuna gertatu ondoren. Nola zaude? Ongi. Sufritu nun, bota nulakoz, bota beharrekoak, eta nolabait ere daukaten amorru hori eta daukaten hori, igual arrazoi duzu, ez dutela ateri barreko guzia, ikusi dutelakoz nere burua, itxita, oien bertzin iritziak igual bai solastu dut, mino gero neune ere igual pixko kikildu, eta igual aurrera pausu bat ez dut eman, eta guain dut aukera. Gaur dut aukera ezin hobea. Pausu aurrera emateko eta demostratzeko oso baliagarria naizela, eta emakumen papera goian gelditzeko. Posten gara, ea egia den. Segatuko naiz alduten guztia ematen. Ea egia den. Desafioari hasiera emango diogu. Bueno, gaurko proban, baserritarrek goizero egiten duten lanari egingo diogu omenalditxoa. Proba honek 4 zati ditu. Lehenengoan, hor ikusten duzuen sima urpila garbitu beharko duzue. Horretarako, orgatxoak erabiliz, orgatxoetan sima horrak kargatu, eta han gurdiak dauden tokiraino eramango duzue sima hor guztia. Han deskargatzeko. Adi, ondore, han dauden gurdiak bete beharko dituzue. Horretarako, 3 belarfardo eta 2 pentsuzaku izango dituzue. Hori guztiak gurdira eraman, igo, eta gurdiarekin berriro buelta egingo duzue ibilbidea zeharkatuz, behiak dauden tokiraino. Hemen, gurdian dagoena, deskargatu beharko duzue. Ondo entzun, hurrengo pausua, behiak jeizten hasiko zarete. Hemen ikusten dituzuen, utxik dauden botila hauek betetzen dituen lehen bikoteak irabaziko du gaurko desafioa. Argi gelditu da. Badakit hemen konzentrazioa importantea dela, baina baita ere zuen arteko... Komunikazioa. Komunikazio eta estrategia. Komunikatzeko tarte bat izango duzue. Segi, pixka bat aurrea. Eskerrik asko. Eragun behar da, simaur guzia. Altxatzeko gauz bat, zuni baino altuago zea. Zu aurrean da ni atzean. Bai, porque gaina kargoa dauka pintxua, ni hemen jarriko dut. Hemen ingo eta tiraka jungo naiz berarekin, bale? Garita Gontzal ere gogorra dira eta ezin dugu ezer ziurtatu. Danakin junborko gea zioze aukerarik izateko eta baina irabaztera jungo gea. Botila daka marra, baina esnia irteterakoan espumakin ateatzen da. Osa, oin pasako dezu marra, baina minutu bat barru esnea berago egongo da, Vale. Adi lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Bai, bilbidajetan, Bai ala bai. Zuzeri, nahi bazu. Oida. Ziur. Zamanet. Ez, itxaran.
Eduen. Venga, venga! Justu barrena. Hola, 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 hola. Egon pixka eta xun. Vale, sei atzan doni, sei. Aire, earki. Hartu hauskoak, ez? Hemen txeron dar batzuk, gehi. Hostia. Nun! Hola! Poliki june. Gorria, garbi! Poliki, eh? Besteak garbin dute. Ez, beste bidea behar daukate, eh? Lagundu hemen. Lagundu hemen. Hostia, sei behar. Tranqui, amar. Bale. Dame. Eman. Eman kasu, gari. Hartu hori. Itxaron. Egon. Amar eta amar, venga. Itxaron. Barrena lurra hori dieneik, Eskukin hartu eta rapa. Hola. Bota dena. Zuzegi azkena, venga. Bota. Un polikita ez bota. Eskukin genitzen dieneik, Lagan niri! Bai! Hartu azpitik eta... Hola. Bale, Cristina, ondo? Erki dau, reluciente, bai. Oso ondo hasi geha, zeren nik ikusi du Simaurra eta hor zegoen gutxi gora bera nik pentsatzen nuen bai bitan sartuko zala eta bi bidai ondo kargauta, bi bidaiak ondo kargau eta hola ez direla gehiago egin behar. Nagari erran? Pardo bale, nengoa. Bai. Venga, segi! Vale! Hau pillo pisatzeu hartu. Nun. Hemen. Venga, pa dentro. Esango nuke lehenengo estrategia ere, beraien hobia izan dela Simaurren asuntua. Asko ze errezago eta hobetago eraman dutela uste dugu, bidai gehiago egin behar izan dugu. Badena pasatu behar dugu aguro, Bat. Bi. Trainu. Oira. Lagundu, mesedez. Bani joa. Venga, mutilek. Apa, xu. Bora, badi, iru. Erdiko zako jatzeago. Venga, mutilek. Guazena, xu. Venga, hartu eskuintxora, xu. Pa. Esan karrerilla. Carrerilla. Ba. Bulka, Andoni, bulka. Venga. Guazen karrerilla hartzea, atzera, Asun, atzera, Atzera. Zuk. Ez lagatu ba. Hau da nire kuba. Bate bakarrik. Aurrea, bat. Bi. Tairu. Venga. Guazen eskubide esoko, bale? Gontzal Gari, aldaketa! Hola, tira. Atzea ez. Ostras, pobre Asun. Pobrasun nio, osteaz, junai laguntzea, ba? Junai? Eman ez. Lagundu, Andoni. Hostia, neri lagundu? Bai. Lagundu? Venga,
Venga, jailatzen zatea eta, 10 metro daude. Venga, Andoni, tira! Venga, jailatzen zatea eta. Ya está, ya hortik gaina. Vale. Kontuz. Nik gelditu naiz besotan indarri gabe, osea... Zakua. Zuzuk. Gontzal eta Gari, aldaketa! Lasai, erasun ondoin. Barrun. Hola! Bueno. Indarrik ez. Hostia! Adi lehiakideok, aldaketa! Bai, animo. Opa, Gontzal. Titi txarretik aleman, venga, segi. Vale. Venga, Gontzal, venga. Segi, aldugun guztia ematen ari gala, hostia! Ezker eskuin, ba. Venga, hostia! Adi lehiakideok, aldaketa! Zarte haxun azpirago gehiago. Zuragarria, oso ondo, jobar. Oso ondo. Eman, hoi da. Adi lehiakideok, aldaketa! Venga, Gontzal, atzekoa. Igerik edo ere ikasten duzu, eta ez da atzenten, eta hostia, hartu dut ritmoa, eta venga, bai sinetxi, eta bai etziritxi. Venga, eman, hostia! Hostia, lehenago inbalin began nukago, Dios, guri azela! Ez da zer. Ez da bukatu. Venga, Gontzal. Pa, bikain. Adi lehiakideok, aldaketa! Geinka, beharro botella, geinka! Falta hor falta! Venga! Oidasun. Aukera hor dugula. Venga! Oida, maio, ke maio. Guaindik ez da bukatu. Iepa, egon. Maio, oida, bukatu arte. Azpa, bota guztioi. Lana amaitu da! Bikote irabazlea, Gontzal eta Gari, zoriona! Lasai, Axu. Emanda. Emanda leia. Lasai, Axu. Zerotu. Indala, Indala. Hope. Inda. Kristone indezu eta. Harrapatu nauzu beha gesten. Harrapatu nauzu, gurdian hartu dugu bentaja. Zapezu gehiago daukagula. Zer pasatzen. Dena eman dut eta lastima, Dios, karraputo hori, hostia. Gurdian, inbaleman genu ongi, irabazien duen. Igual, bai. Beno, desafioa eginda eta argi gelditu da, emaitza ikusita zein den bikote irabazlea eta zein den galtzailea. Gari, Gontzal, zorionak. Zorionak. Zuek irabazi duzu eta salbatzen zarete oraingo honetan. Zuek baserrian jarraitzen duzue. Segi. Eskerrik asko. Opai. Guztien ez izaudeziako. Horta da, Bai. Gero zute.
Badoaz irabazleak, eta ez da momentu txarra baserrira bueltatzeko. Finala gero eta hurbilago dagoelako, hori ere kontuan hartu behar da. Asun eta Andoni dena eman duzuela argi erakutsi duzue. Zuen artean oso gauza polita sortu delako. Andoni, Doipe. zer sortu da baserrian? Kriston konfiantza, konexioa, enuke aldatuko nire bikotea. Lehenengo gunetik azkenera, eta esan nion bezala maila arte berekin. Asun, Andonirekin egoteak zer suposatu du? Eman dia ikargarrizko lasaitasuna, babesa, eta berekin etzen berdin izango abenturau, eta oso eskertua nago. Nahiz eta gogorra izan, berak eman dia zerbait, ezin dudana espresatu ere. Ikargarria izan da. Andoni, kaletarra, baserrira etorri da, baserria zer den ikastera, zer ikasi duzu? Ez dakit ikasketa bat edo sentimendu bat izan den azkenian. Ez da bakarrikan baserrira etortzia, baizik eta baserritarrekin egunerokotasun batean bizitzia. Eta beraientzat ez dela lan bat azkenian, beraientzat bizi bat da. Sentimendu bat. Hoi da, horrekin bizi dira, horrekin esnatzen dira, horrekin lo hartzen dute eta horrekin ametxe egiten dute. Eta gila esan, ez banu esperientzia hau izan ez nuke apreziatuko, eta apreziatzen dut hain. Andonik badarama baserriak duen esentzia, Asunek ondo ezagutzen duena. Baina, zuen abentura hemen bukatzen da. Hala da. Hala da. Beraz, Asun eta Andoni kalera jaitsi beharko duzue. Ondo izan, zorte hon. Berdin zuek ere, aio. Kriston esperientzia izan da lehenengo egunetikan, bai bikotea egin genunean, bai talde egin genunean ere. Hor metaleroa gustatzen zaiona, eta ongi, igual zerbait uztartzen aldugu. Eta onaino arte iritsi gea, elkarrekin taldean. Lastima. Lastima bukatzia, baina egia esan irabazle sentitzen naiz. Nire bai. Hemen uzten dut ez, nire esentzia, nire bizitasuna, nire dena mandutela ustu naiz ez. Nire hartza, dena emandu, nire nagoz beretaz oso harro. Oso harro, kaletar bat, nola bere patxadakin, paratzen zen modo on, eta xiu. Mino gero demostratu nahu, biardelikan dena mandula, eta izan du da denbora oso intensoa bizitu duguna, ez, dena. Eta kriston jendia zagutu izan dugula. Eta bereekin bere bizitzako zatitxo txiki bat bizitzea bereekin batea. Hori da, partekatzea, ez? Elkartasuna, goxotasuna, berotasuna. Ez ez da bertze hitzik, ezala? Basta. Dena errana da, baserria, familia, nahiz ez izan odolekoa, familia. Baserria eta familia. Ez dakigu Andoni kalera familia berri bat daraman. Argi duguna da, Asun eta Andoniren artean sortu den harremanak betiko iraungo duela.